zuloak egiteko agindua hemen daukau, hol. Hemen aukeratu dezakegu nolako zuloa nahi dugunin. Izan leike pasantea, izan leike roskatua, abellanatua, eta barra. Orduan, adibidez, zulo roskatu bat nahi badeu, pulgadetan, eta aukeratzen dugu neurriko zuloa izango da. Jarri daiteke metrikakin, metrika 6, 7, eta oitzeko pulgadak erabiltzen, hasiko gaia pulgadetan lan egiten, orduan. Laurdeneko roskadun zulo bat iteko, ok, eta esaten diguzte aurpegitan, adibidez hemen. Eta ja daukagu hor laurdeneko neurriko zulo roskatua. Klikatzen dugu edozein lekutan eta gero esaten diogu nondik noa neurtu behar du. Adibidez, hemendikan honea, 5. Eta hemendikan honea, adibidez, bueno, gehiago jarriko dio, bestela atereikena. A ver, 6. 6 eta 6, adibidez. Izten dugu. Eta beti bezala orain, esaten dugu, ze profundidadea nahi diogun eman. Izan leike pasantea, izan leike urrengo aurpegiraino, nahi duguna, pasantea esango dugu. Horreaka, eta bukatuta.